Ez ditut nere amets guztiak bete, itxututa haien menpe, ta orain konturatu naiz. Behar dudan guztia zuek denak zarete. Goldaratzeko tontorretik ikusten zuen jadanik noraino helduko zen Txurioiok. Behin irakaskuntzan lanean hasita, aukera izan zuen mundua ezagutzeko, 11 hortzi muga gaindituz. Maroko, Nikaragua, Ekuador, eta munduarekin batera elkartasuna. Bide luze horretan ikasitakoa plazaratu egin du. Antropologia irakaslea izan da unibertsitate publikoan, eta zer den internazionalista izatea ere badaki Txurioiok. Praktikan egunero jartzen baitu, behar den guztietan. Goldaratzen herri txikitxo batean jaio nintzen, 7 famili bakarrik ginen, eta herri euskalduna, peto-petoa gara jartan. Nire familia handia zen, ni txikia nintzenean bizitu ginen 13 pertsona etxean, ez? 7 senide gara, eta gehi aiton amonak, 2 izeba, eta horrela, orduan. Etxe txikia, baina bete-betea genuen, bai? Nire bizitza oso lurrarekin lotua dago. Lurra, landareak, natura eta euskera, ez? Horiek dira 2 sustrai nagusiak, ez? Gero, lokaletik mundura joan gara, baina hasiera hori izan zen. Eskola txiki bat genuen, noski, 7 familietan, unitarioetako bat, baina nire oroitzapen eskolakoak oso onak dira, bai? Txikia izanik, irakasle onak izan genituen, erderaz, euskeraz ez genekien eskolara hasi ginenean, dunan erderatu ginen. 20 urterekin etorri nintzen Iruñara, ikasteko gogo handiak nituelakoz, bai? 4 ahizpa zaharragoak nituen, eta haiek ja atera ziren herritik ikastera edo lanera, eta nik beti gurasoei esaten ni ere joan nahi nuela ikastera, eta baina txikiena izanik nahi zuten herrian laguntza ere, ez? Orduan kostazitzaidan pixka bat konbentzitzea ateratzeko. Batxilergoa egiten ari nintzen, gauean, egunez lana eginda, eta Paz de Ziganda ikastolaren ondoan bizi nintzen Atarrabian. Orduan jakin nuen irakasle bat behar zutela ikasturtea hasi berrian, irailan, bai? Eta joan hitzen galdetzera, zuzendariarekin hitz egin nuen, eta esan zidan, bihar etorri. Horrela, baina nola bihar beste leku batean nago lanean, eta ezin dut utzi egun bat bederen, ez? Nire bizitza antolatzeko. Eta horrela sartu nintzen hurrengo egunean Paz de Ziganda ikastolan. Zergatik, urte haietan oraindik etzegoen euskaldun aski profesionalizatua, magisteritza titulo duna. Baginen, desente ez asko ere, baina baginen batzuk titulori gabe lanean ikastoletan ari ginenak. Orduan, horretarako antolatu zen Bergaran, magisteritza berezia, Iruñan hasi nintzen, baina zailtasunak nituen lana eta ikasketak lotzeko nolapait, eta Bergarako magisteritza izan zen zoragarria niretzat, zoragarria. Joaten ginen asteburutan, elkartzen ginen 5 herrialdetako jendeak, iparraldekoak barne, ez? Asteburutan, larunbata eta igandea, hemendik joaten ginen 6-8 bat, segun urtea, eta oso giro polita genuen kotxean, bidean, ez? Eztabaidatzen denak ginen langileak,
eta denak ginen irakasleak biak, ez? Orduan, lotzen genituen, bai bidean eta bai ikasketetan ere, esperientzia dunak ginenez, oso praktikoa egintzen magisteritza hori, oso aberatsa, eta 4-5 herrialdetako jendearekin. Eszedentzia asko hartu nituen nire bizitza laboralean, bai? Izan naiz hemen eta munduan, nolapait, orduan ikastolan garai hartan inork ez zuen hartzen eszedentziarik, eta ni nintzen bakarrik hor mugitzen nintzena eta ematen zidaten, ez? Arazorik gabe eszedentzia horiek. Orduan, 31 urte horiek lanean, baina beste 8-9 izan dituen tartean eszedentziakin, ez? Alde egiten nuen, baina berriro itzultzen nintzen eta ez nuen arazorik izaten berriro lan berdinean jarraitzeko. Maila guztietan egin nuen lana, 3 urtetatik hasi eta DBH-eraino, eta gero handiagoekin etxe honetan nupen. Tarte horretan, Paz de Zigandan nengoela, esan dut hemen eta munduan, orduan Nikaraguara joan nintzen. Nikaraguan 6 urte bota nituen lanean baita ere, baina baita ere hasi nintzen han historia ikasketak egiten. Eta oso aberatsa izan zen hango unibertsitatean ikasketak egitea, baina bakarrik egon nintzen 6 hilabete horrela. Erabaki nuen arrazoi ezberdinengatik itzultzea, eta orduan hasi nintzen historia egiten, Gasteizen. Eta konparazioa hango unibertsitatea eta hemengoarekin izan zen izugarria. Hemen lehenengo mundua deitutako honetan, niretzat historiako lizentziatura oso hutsa izan zen. Oso hutsa, oso murritza, eskasa, kaskarra. Nikaraguan oso praktikoa zen, bai? Ez hain teorikoa. Oso aberatsa orduan, izan zen izugarrizko txokea hemengo unibertsitatearekin topatze hori, ez? Teoria pila bat eta historia izan da, gehien bat mugatzen zen aurre historia, erdi aroa, edo ez dakiz zer, baina 20. mendera ez ginen iristen inoiz. Orduan, gaur eguneko historiak nik inoiz ez nituen ikasi unibertsitatean, eta hori izan zen oso pobrezi handia, eta oso decepzionantea. Gero doktoretzarekin rekontziliatuko nintzen unibertsitatearekin. Esan bezala, han 6 urte egon ondoren, lotura asko nituen hango egoerarekin, eta itzuli nintzenean, 82an, orduan hasi berria edo zen hemengo immigrazioa, bai? Eta nik izugarrizko txokea sentitu nuen, unibertsitatearekin bezala, immigrazioaren egoerarekin. Ni inoiz ez nintzen izan immigrantea Nikaraguan. Eta hemen ikusten nuen immigrazioaz hitz egiten zela erabat. Nian nintzen internazionalista. Eta hemen Nikaraguarrak ziren etorkinak. Orduan, horrek txokatu zidan izugarri, ez? Orduan, lehendik internazionalismoan Nikaraguara joan aurretik sartuan nintzen, orduan itzultzerakoan gehien bat enfokatu nintzen immigrazioan, bai? Eta Nikaraguarrak hasi ziren onera etortzen baita ere lotura historiko horiengatik, hemengo jende asko joan zelakoz Nikaraguara iraultza garaian, eta lotura horiek gero ekarri zuten hango jendea onuntza, bai? Hemengo Nikaraguarrekin noski banituen loturak eta talde bat egin genuen elkarte bat, eta erresa zitzaidan tesia horreri buruz egitea, bai? Antropologian sartua, baina elkarrizketak eta ikerketa egiteko, eta emakumeak zergatik emakumeak zirelakoz gehienak Nikaraguatik etortzen zirenak, bai?
Eta, bueno, garrantzizkoa zelakoz niretzat feminismo puntu hori edo emakumeen egoera hori. Aztertu nituen gehien bat antropologiatik abiatuz, Foucaulten oinarrituz, botere harremanak. Eta botere harremana horiek emigrazioarekin, etorkinekin loturik. Eta ze mekanismo erabiltzen dituen jendarte honek, kanpotik datozen horiek, kolonizatuak izan diren horiek, kolonizatzen jarraitzeko. Hemen ere kolonizazio horrekin jarraitzeko etorkinekin. Orduan, harreman horiek guztiak, mekanismo horiek guztiak Foucaulten arabera ikasten genituenak antropologian, horiek praktikotasunean nola gauzatzen diren, ez? Aeropuertotik hasita, haiek aeropuertotik etortzen dira, aeropuertotik hasita nola aplikatzen diren botere harreman horiek, nola gutxiesten diren, ze zailtasun, ze oztopo izaten dituzten. Orduan ja martxan zegoen atzerritar legea, eta atzerritar legeak bereizten gaitu kanpotarrak eta hemengoak, pertsona gara denak eta planeta berdinean bizi gara, baina hor atzerritar legeak izugarrizko eragina du eta hainbeste urte ondoren atzerritar legea ez dugu apurtu. Saiatzen da sos-razismotik edo beste erakunde batzuetatik ere horren kritika egiten, baina ez dugu lortu. Orduan, hor mantentzen da, kanpotarrekiko harreman horietan, botere harreman izugarriak lanetan, ze lanetan sartu dira, emakumeak gehien bat etxeko lanetan. Nik baditut lagunak, ezagunak, nikaraguarrak, lizentziatuak kimikan edo kazetaritzan, eta inoiz ezin izan dute lanik egin, hemen horretan, baizik eta etxeko lanetan. Bueno, etxeko lana ere baloratu behar dugu eta garrantzizkoa da, baina ez da bakoitzak hautatuko lukeen lehendabizikoa, ez? Bueno, beharrezkoa eta denok egin behar dugu etxeko lana, baina ez hori bakarrik, baina titulo konbalidazioekin eta horrela izugarrizko arazoak daude, eta ez dute lortzen, gero urteak pasatzen dira lan horretan, ohituratu dira, bere harreman mundua hor egin dute eta jarraitzen dute lan horietan. Edo gehienez, supermerkatu batera, edo dendatxoren batera, baina bere ibilbide migratorioa baldintzatua dago harreman politiko, nazioarteko harreman horiekin. Laurogeita bostean joan nintzen hasieran urte batetarako, itzuli nintzen, urte bat pasa ondoren, baina hemen ez nuen etxi. Oraindik hango bizipena oso buruan gorputzean sartua nuen, eta erabaki nuen denbora luzeagorako joatea berriro. Urte bat berriro lanean egon ondoren zigandan, berriro itzuli nintzen Nikaraguara. Lehendabiziko urte hori bota nuen gerra garaian, gerra tokian, joaten nintzen fusilarekin eskola ematera, edo instrukzio militarra egiten genuen asteburuetan, parte hartzen genuen hango segurtasun beharretan, hurbil zebiltzen asentamentu bat zen, eta asentamentuak ziren kontrari, garai hartan sandinistak ez ziren ejerzitoari edo, baseak entzeko. Nikaraguan jende asko bizi zen oso sakabanatua, mendialdean, kafetalak eta horrela ziren toki horretan, eta kontrak hartzen zuen
jendea eramaten zuen indarrez, berarekin borrokatzera sakabanatuak bizi ziren horiek. Orduan, sandinistek antolatu zituzten asentamentu horiek, base hori kentzeko eta jendea babesteko nolapait, ez? Gero baita ere egintzen eskola horretan egingo nuen nik lana, baina eskola horretan ere zailtasuna handiak zeuden, oso asentamentu herri berria zen, ez? Irakasleak topatzeko arara joateko ere zailtasunak zeuden, eta ongi etorri zitzaien kanpotar beste bi neska hor klaseak ematera joatea, ez? Baina loturik baita ere harreman politiko eta militarrekin, ez? Orduan nolapait baseak entzen zitzaion kontrari, egiten zen lan politikoarekin, gu ere parte ginen, irakaskuntzan lan politiko horrena, ez? Gehien bat emakumeak bizi ziren umeekin asentamentu horietan, gizonak zeuden edo alde batean edo bestean, kontrakin edo sandinistakin, baina borroka armatuan, ez? Orduan, egoera hori bizi genuen, militarrez inguratua, emakumez inguratua eta umez inguratua, bai? Orduan oso potentea izan zen bizipen hori, nik hor ulertu nuen munduak nola funtzionatzen zuen, ez? Estrategia politiko horiek, nazioarteko harreman horiek, ez? Hor zegoen Honduras ondoan, eta hor entrenatzen ziren kontrak estatu batuek entrenatuta, ez? Orduan, harreman guzti horiek imperialismoak, kolonialismoak hor ulertu nituen osotara, ez? Gero itzuli, esan dudan bezala, ez nuen hemen etzi, gorputzean sartua zegoen neregan sandinismoa eta Nikaragua, ez? Orduan, berriro itzuli nintzen eta hor ja benetan hasi nintzen irakaskuntzan. Hango ministeritza irakaskuntzan, lan desberdinetan, gehien bat klasea ematen nien irakasleei, prestakuntzak eta koordinazioa herri txikietako eskoletakoekin, bai? Orduan oso lan aberatsa izan zen, batzutan bulegoan, beste batzutan herritxoetan, beste batzutan ikastaroetan, maila lokalean, nazionalean, orduan oso aberatsa izan zen. Beste 5 urte pasatu nituen horrela eta aldaketa etorri zen. Nikaraguan hauteskundeen bitartez sandinistak galdu zuten boterea eta gu boterean geunden sandinistekin. Orduan boterean egotea oso aberatsa da ere, oso erresa da, oso polita da, erreisten dituelakoz lan guztiak eta egoteko moduak. Boterea galtzean hasi ziren izugarrizko liskarrak, ez? Lan guztietan, hemen ere izaten dira aldaketak instituzioetan aldatzen direnean talde politikoak, baina han oso fuertea zen, oso potentea zen, ez? Oso estremismoak, orduan gure buru guztiak kendu zituzten, eskoletako zuzendari guztiak kendu zituzten, nire lana ere alde batetik haiek nahi zutena nik ez nuen egin nahi, ni egon nintzen beste aldean eta beste modu batera, orduan hor, krisia, bai politikoa, bai soziala, beste arrazoi askorengatik itzuli egin nintzen eta berriro urte batzuk eman nituen hemen. Baina beti lotura hori mantenduz Nikaraguarekin. Han internazionalistak ginen, bai, joan ginenak lana egitera prozesu iraultzaile batean, eta beraiek oso ongi hartu gintuzten, eta barneratu ginen edozein arlotan, ez? Orduan, nik hori bizitu nuen, eta hori barneratu nuen, internazionalismo hori. Aurretik hasian nintzen, internazionalismoan, bazegoen internazionalistak auzolania baino lehen, komite internazionalistak. Eta hori sortu zen iraultza sandinistarekin, hemen. 1979an. Orduan, zer da internazionalismoa? Beste toki batzuetako arazoak zureak egitea. Bizitzea
ez bakarrik gure zilborrari begira, baizik eta gure jarreraren ondorioak beste arlo batzuetan, beste jendarte batzuetan, harreman politiko sozialetan, ez? Eta orduan, emigrazioarekin egin dudan bezala, edo Nikaraguarekin edo Ekuadorrekin egin dudan bezala lana, hemendik hasita ni saiatzen naiz beti kontuan hartzea mundu mailan dauden arazoak, egoerak eta aztertu eta nolabait hor nire urtanta sartzen, ez? Kulturaniztasuna oso naturala da, hor dago, bazter guztietan dago, inor ez da monokulturala, ez? Denok ditugu eraginak beste kultura batzuekin ondoan elkarbizitza egiten dugulakoz, edo harreman bidaiatzen dugulakoz, edo komunikabideetatik etortzen zaigulakoz, kultur aniztasun hori. Baina kultur artekotasuna beste pauso bat da. Kultur artekotasuna artean dagoen harreman hori. Eta harreman hori aztertzea. Eta kultur aniztasunetik kultur artekotasunera pasatzea da helburua niretzat nolabait, ez bizitzea aislatuak getoetan. Eta Iruñan adibidez, 125 hizkuntza daude gure ondoan. Zer dakigu horietaz? Iaia ezer, ez? Edo batzuekin zerbait harremana izango dugu eta pixko bat jakingo dugu, baina oso gutxi. Orduan, kulturaniztasuna pasatu dadila kultur artekotasunera. Olako batean, Palestinara joan nintzen, ja Komite Internazionalistak taldean nengoen, eta hor antolatzen ziren brigadak. Udan, hango egoera bizitzara. Baina ni hasiera batean ez nintzen brigadan bitartez joan, baizik eta Jordanian geunden ikastaro bat egiten, eta handik pasatu ginen Palestinara, eta justo zen bigarren intifada hasi aurreko iaia egunetan, bai? Orduan ikusi genuen, hori Palestinara joaterakoan ikusten duzu berehala, zer den kolonialismo bat, zer den okupazio bat, zer den apartheid bat, eta bronkak. Israelen presentzia armatua, leku guztietan, toki guztietan, eta horren eraginak. Gero, ondoren, lehendabiziko aldi hori ondoren askotan joan naiz, 6 aldiz, pare bat aldiz brigadista moduan, beste batzutan ja harremanak egiten dituzulako zango jendearekin eta hoiekin egotera eta berriro arabiaga praktikatzera, ez? Eta, lotura handia sortu da nire bizitzan Palestinarekin, bai? Komite Internazionalistan egon dira urteetan zehar bere gora berak, Iruñan desagertu zen, eta orduan bihurtu ginen internazionalistak auzolanean, eta gehien bat enfokatu ginen mundu guztian, baizik eta Palestinarekin fokalizatuz. Eta horrekin jarraitu dugu, orain dela 5 urte arte edo horrela, hor sortu genuen BDZ, boikot, desinbertsio eta zigorrak taldea, Komite Internazionalista ere Euskal Herri mailakoa da edo zen, eta BDZ baita ere, iparraldekoa barne. Hor gaude, lotura horiekin eta Palestinaren egoera urte hauetan jarraitu dugu, egon gara, eta orain larrialdiak harrapatu gaitu. Jarraipena, nire bizitzan ez da, hola mozketa handi bat egon jubilazioarekin, baizik beste jarraipen bat da, eta orain azken urte hau potentea izan da, oso potentea Palestinarekin, ez? BDZ taldean, Euskal Herri mailan eta Nafarroan gehien bat egon gara elkarteratzeak, manifestazioak egiten astero.
jende talde batek erantzun du eta hor dago astero. Ikusten dugu ez dugula aldatu mundua, ez dugula aldatu genozidio egoera Palestinan, baina jarraitu beharra dagoela, ez? Olako astakeriak ikusita begien aurrean ezin dugula beste aldera begiratu. Atzo bertan ari nintzen paperak banatzen gure komunikatuarekin eta horrela, eta beti bada jendea hartzen ez duena, ez? Eta bateri esan nion, beste aldera begira, horrela, ez? Eta nik hori da sentitzen dudana jendeak begiratzen duela beste alde batera, eta nik orain ulertu dut Alemanian gertatutakoa, ez? Nazien garaian, aleman gehiengoak bestalde batera begiratu zuten eta isilik gelditu ziren halako holokaustoaren aurrean. Orain antzekoa gertatzen ari zaigu gure mundu honetan ere, ez? Ez dakit fuerte egiten zaigulakoz edo beste gauza batzuetan dugulakoz burua eta internazionalismo hori ez dugulakoz sentitzen, baina eragina du beste toki batean gertatzen denak gure buruen, gure herrien gan ere, ez? Eta orain zapaldu da giza eskubide guztiak, eta batzukin zanpatzen badira, besteekin ere zapalduko dira, eta hortarako bidea jarri dute, ez? Doan, ez badugu ezer egiten honen aurrean, zer gertatuko da, ez? Ze demokraziaz hitz egin behar dugu, ze balioetaz hitz egin behar dugu, ez? Lege guztiak zanpatu direnean, Auzitegi Nazionaleko erabaki guztiak zapaldu direnean, orduan ez dago legerik mundu honetan, ez batzuentzat eta orain ez da besteentzat ere. Orduan ikusten dugu Israelek edozein gauza egin dezakela eta betoa jartzen duela Estatu Batuen babesarekin, jarraitzeko eskubidea emanez edozein gauzetan, ez? Eta ez dakit nora eramango gaitun, ikusten ari gara orain ez Palestina bakarrik, baizik Libano, Iran, Yemen, hor daudela sartuak, Siria, auskalo, zenbaterako zabalduko den edo ze jarraituko dugun, ez dugulakoz moztu oraingoz Israelen papera hori. Eta Israelgo papera da Mendebaldearen proiektu kolonialista bat, okupazio bat, eta hori desagertu behar du. Kolonizazio gehienak bukatu dira, nahiz eta neokolonizazio batek jarraitu, ez? Baina kolonizazioak bukatu behar dira. Eta hau ere bukatu beharko du momenturen batean. Bueno, Txuri, eskerrik asko zuri egindako guztiagatik, zure ekarpenengatik, eta orain egiten ari zarenagatik batez ere Palestinaren alde. Gonbidatu guztiei eskerrak ematen dizkizuegu, egin duzuen guztiagatik askotan eskuzabaltasun osoz. Askok ekarri duzuen Nafarrora edo eman duzuen Nafarrotik kanpo, izan zientzia arloan, kulturan, izan kirolan, izan politikan, izan militantzian, eta zuk eta beste guztiei, elkarrizketatu genituen guztiei, bihotzeko eskerrak eman nahi dizkizuegu, egindako guztiagatik, eta saio hau deitzen da esker honez horregatik zuentzat. Mi esker. Bueno, baita ere ni esker honez zuekin, aukera hau emateagatik, ni inurri txiki bat besterik ez naiz Nafarroan munduan, eta nire lana ere izango da gauza txikitxo bat, baina nire izateko modua da, nire bizi modua da, eta hori egiten dut gustoz eta, hortan sinesten dudalako, ez? Orduan, eskerrak honen parte izateagatik ere, nire bizitzako parte txikitxo bat izateagatik ere. Eskerrik asko. Zuri. Mirestu, ezagutzen ez duzuna, maitatu txik